Arratsaldeon eta ongi etorri Eusko Ikaskuntzaren tartera, hemen Onda Baskaren sintonian, aprilaren 20 da, igandea, eta aste santuan murguluta gaude, eta horrexegatik gaurko tertulian segurara hurbilduko gara, bertan ospatzen baita Euskal Herriko aste santu famatuenetariko bat. Segurako aste santuaz arituko gara beraz, eratuzten minututan, eta horretarako hemen txadazkago gurekin, Laureano Telleria eta Jose Luis Etxeberria, segura aste santuko komisioko buruak. Arratsaldeon bioi. Eta eskerrik asko tortzatik, Bueno, aipatu dugu eta jakina da, segurako aste santua oso ezaguna dela, Euskal Herriko famatuenetariko bat, dudarik gabe. Bueno, tira, jakin zaten gure entzulek, noiztik dokumentatzen da segurako aste santua? Bueno, dokumentatzen da badauzku dokumentuk ja 17. menden bukaeran itxatzen da, segurako prozesioa, esaten du baina antxinatik datorren prozesioa da, orduan ba. Okerri gabe esan lehizke, 300 bat urte baditula segurako prozesioak. Ze berezitasun ditu, segurako aste santuak? Bueno, berezitasunak izango nekonik baditula irudik, irudik oso onatie, oso zaharrak bai, bi edo badareia 17. menden bukaerakok, erdialdeakok, eta besteak 18koak, eta oso irudionak. Eta gero paso bizidunak oso importantatie, eta gero, isiltasune, profesioko isiltasune eta errespetoa, eta hori danak azpimarratu gindizkenik. Beste zabet, egiteko? Bai, hori txagon izan duna, errespeto eta ondioten da prozesio hortan, jende asko etortzen da, eta gu nahi duena da, hori jendea etortzea, eta jendea gustora jutea herritik. Tira, prozesioak elizkizunak, bilaldiak egiten dira, ez? Zer nolakoak esplikatu dizu ez bizkate, nola ezaten den? Bueno, izate beteko osteunen hasiko da 5etan, elizkizune, elizan, eta gero ondoenen, 6 eta 20 egitarrik alde hortan, iztengo du prozesioak, ezta? 9 paso, imaginak, eta beste 4 paso bizidunek, aparte korue, eta ostiralan bandare bai, eta bueno, 3 kale zeharkatzen ditu, ordu beteko inguruko prozesioa da, eta, bueno, prozesio ederra, eta... Hori ostegunan esan zu? Bai, osteunen da ostiralen bietan. Elizkizunak egiten dira, ibilaldiak ere bai? Elizkizunak egiten die osteun santuenez atzaldeko 5etan. Lehen izan deno ordu bete hola irauten du horrek, eta atzalden 6 eta 4 den horta prozesioa ateatzen da. Ostiralen 4 harritan izaten da funtzioa. Oina, goizetik egiten die kalbariok, ermitzia batetik herria egiten die kalbariok. Eta gero atzalden izaten da, hori prozesioa, eta funtzioa, eta prozesioa 4 harritan izaten da, funtzioa. Eta ordu bete 6 eta 4 den 6 harritako bintzet, atzea prozesioa egiten du bai. Gero kale eta 3 kale dauzkeu, 3 kale hori eta ibiltzen die, ordu bete pasantzen hola ibiltzen die bai. Bueno, jendeari zer esango zeinek, esanet, segurako aste santua ezaguna da, ze diferentziago beste aste santuekin konparatuta? Bueno, esan diana, ez den konparatuta, nik besteak ikusita nau, eta, igual izango da gu herriko gehalako, baina nik uste pasok, 9 pasoiek oso importantek, eta paso bizidunek oso jantzi berezikin, eta 3 urtetik, aingerutxok, eta azkeneko 80 bat urteko izango da, paso parte hartzen duena santuak eramaten. Hoxe da berezitasune. Ezaten dien santuan bezala aingerutxik eta gero San Miguel. San Miguel oso paso berezi da, oso. Be dantza egiten do, dantza bat egiten do kalendikola. Eta gero romanok, soldado romanok oso tipo garreko tozkeu. Bueno, hola dana oso egiten do, pasok eta danak. Janitentek, eta nazarenok, eta danak hasten di bai. Herri guztiak partatzen du hortan, edo? Bai, jende asko. 310 balaunek hartzen du parte. Herri txikiek, oso habitante txikiko herri da, baina gehien aparte hartzen du. Prozesioak irotzeko musikari buruz, esan dezakezu, Bueno, musika bakarretakoa da. Musikali txisturri jotzen du, musika. Iztera txisturri izaten da, musika. Eta gero banda izaten da. Banda herri txiki da, honek esan duen bezala, eta banda ez dauko dut, orduan, lehazpitik itortzen da banda. Ostiralen.
Hora da musika asuntotik hori. Geo koru ere bai, koruke herriko koru dago, oso koru edarra, ona, eta hori da, zuk izan dezuna, musika aldetik daukaguna bai. Pentsatzen dut, ohiturak mantentzea, hainbeste menderen ostean, ez, hau aspaldiko kontua da, aspaldi datorren kontua da, eta ohitura hauek mantentzea, zaila izango dela, ez? Nola egiten da hori? Nola lortzen da horrelako ohiturak, mendetan zehar mantentzea? Bueno, nik uste, txiki-txikitatik azten diela, ia, esatizut, 3 urteko, 2 urte tardiko engeru jazten, eta gero, eskilara dago, handik nazareno, penitentek, eta orduan, jendek hori ikusi du, urteetan hori ikusi du, hor parte hartzen du, eta orduan asko sentitzen du jendek, eta asko parte hartzen du, baina, gu antolatzaile ibiltzen geha, eta lan handia dauke, baina jendek asko kolaboratzen du, eta, bueno, esate dizu, zahara dalako, beste urtero egiten dalako, txiki-txikitetik azten dalako, eta, bueno, etapa horitan ia zartzen da, eta, bueno, gehitzen zea, horre azpimarratzekoa da santuera ematzailena, ez da, hori de, santuera ematzaileek pisu handik eman barrituzte, pertsona bakoitzeko igual 56 kilo die, eta orduan hor gaztea behar do, eta, claro, nio gazteek ondo sortzen die, ez da, nahiz urte guzine Eliza ingurun ezibili, hor parte hartzen du, eta, bueno, guretzako oso pozgarri. Lehen izaten zan gainea, gurasok, ibiltzen bazien pasok ibiltzen, B1-mek, B-zemek, ia, 18-19 urte zizun, deseatzen ote ginen dano santu ibiltzeko, garga handik ibiltzetio bai. Oainik la izaten da? Oaini bai, oaini ala zeitzen du bai, oaini asko zeitzen du bai. Behatxek eta atxonak ibiltzen santuk, ibiltzen joan hiloak. Zaten zuen hori, ze herri gehienetan galdu egin ziren, ez, ohitura hauek, eta, seguran adibidez, mantendu egiten da. Zer dela eta ez? Oindala 30 urte, o berroi, kendu intzien, leku gehienetan, ikentzan prozesua, kendu inda, 2 gelditu ziren duen, bakarrik zutik. Ondarre bita, segura. Horretik xek, ez da, jende asko sentitzen zolako, eta jende oso maite zolako, eta importantea zalako, eta zaharra zalako, eta eutzi zitzaion, eta oain segi egiten, no? Akaso, aipatzen zuten, herri mina ez, lotura tradizio kutsu hori daukala ez, beraz, jendeak sentimendutzat hartzen duela ez, segurako aste santua. Bai, hartzen du bai. Horregatik igual belanaldi ez, junda pasatzen. Bai, dudaipe. Zontan bertan torten zaiula motiko gaztek, 13-14 urteko motikok. Bueno, guna zain ojantzi aldaik ego, ia edadea, ia pasatuta, ia angiru gazten diren da biziko, eta gero Nazareno. Nazareno txiki gazten digu, 5 urteekin azten die. Hori pasatzen, edade hori pasatzen den edadien azten die, oain ze penitente gantzi aldaik ego. Da penitente gazteko izaten da, hortzen 16 urte. Hori pasatzen da garain ia santu ibiltzea. Hori izaten zan lehena, eta oain bai. Jende sentitu egiten, eta maite do prozesua, eta, eskerrak horrei dauzutik, claro. Lehen zan deuna, Eliza jende gutxi aliatzen da bestela, baina euroitan oso ondo. Hori, jendeak igual Elizarekin lotura ez daukana ere, baita. Hor saltzen da, ez? Bai. Eta beraz, aislatuta dago, ez? Biak ez daude bata bestearekin. Ez, hor ikusten duzu, hiletata ez da, gazte jendea da, leku guztietan bezala, ez da juten ez da. Baina santua ematea bai. Eta gaina puesto ezkendu, zetio azarratu jo lingutzatuta. Zatek ez festa bezala hartzen dela gehiago, ez? Bai, tradizio bat. Baina errespetu duzikin. Tradizio bat. Eta formal dana oso ondo. Uzet, liburu bat ere badagoela, ez? Segurako ez bai. Bi liburu bat lan isile, eta beste aste santu buruz. Lan isile da aurretik egiten dela, ikusteztan. Lan pila bat ikusteztan, ez da. Eta horrez gaini dago inda liburu bat, oso ederra. Hor, prozesio horre ateratzeko herritarren partai eta liburu ziteten du, liburu horrek. Bai. Ez, baitzatzen ez. Bai. Hori gabe. Horre lehengo ostirale jarri ustein irudidanak, eta oiti gora persona, ia sasoiko juntau ziren, eta Eta hori kolaborazio hundi edo. Eta eskerra gorrei, bestela gu biogiltzen, que normalmente hori organitzatzen dana, baina
lan haitzen dona jende asko da, lan isili egiten dona. Tala behar bai, ez dela... Ohituren berreskuratzearen garrantziari hartu nahi nioke, ohiturak berreskuratzea importantea baita. Ohiturak izan dut, ohiturak berreskuratzea, lehengo ohiturak berreskuratzea, askotan galdu egiten direlako, ez dakit seguraren kasuan, noiz galdu diren, edo ez. Ez, hau betik izan da prozesio, betik izan da gure muetatik gara, gure haitu nahi haituta, eta lehenako histori dionez, dokumentu dut izaten die, eta orduan betitik izan da, ezke behin galdu ezkio berriz berreskuratzen, ez da erreza izaten, Zertio, gelditzen die, erropak eta hori da, galdu egiten die, irudik eta bizka banatzen die, beste gainako farolak eta hautza hurarek desagertzen die, eta berreskuratzen oso zaila da. Nola da pixka horrela irudika ezagun, nola da Aste Santua, egun ez egun, eta zer pixka gehiago, detaile gehiago egin? Bueno, programa bezala esaten duzu? Bai. Programa bezala. Zer egiten den egun bakoitzean? Bai, bueno, Aste Santua, osteune arte egiten da, erramune, hori herri guztietan egiten da, eta gero osteunen, esan dizu, elizkizune, eta prozesiok, eta ostiraren, bai. Larumaten egiten da, danen egiten da, bezala gauko meza hori, eta gero iganden, meza nagusi. Hori gauza danak, osteuneko ostile, beste herritan egiten dien modua egiten da. Baina esaten da beste gauza gainea, Kristo preso sartzen duen garaien, orduan bela egiten da, bela bat. Bela hartan eunez emakumeak egiten du. Eta gau ez gizonezko, gauta egiten da. Haiketa Ostiral Santu atzalde arte. Goizez emakumeak zen zu? Emakumeak eunez. Hori da, egunez. Eta behin nintzuten behatzitatik aurrea, ia azten die gizonezko, gau ezin gizonak, goizeko zazpiek arte. Eta goizeko zazpietatik atzaldeko hiru eta Ostialan emakumeak egiten du. Hori gainea... Danagia seinaleta ere, zein ikun behar duen, da ze horuta ikun behar duen danagia jarrita daude. Nola prestatzen den Aste Santua ere, interesgarri izango izateke? Nola prestatzen da horrelako aste bat? Bueno, aste bat aurreko urtetik hasten da, ezta. Hasiera izaten du, datorren ostiralen 8 irudiak erretiratuko enduko dira, ezta. Orduan egiten da, belista bat, ezta, zer daun buskatuta, zer daun konpontzeko, zein behar dan. Eta lista bastante handi da. Eta piezak daude moitu berreko, mila pare bat egongo igual. Moitu berreko piezak, gauza bat espada bestea. Orduan hori buskatu egiten dira, eusikin dugu artesani aldetik dago konpondu beharra, eta orduan apunta hori egiten du. Eta azten geha, ia martxon, otxaien martxon azten geha, konpontzen eta ikusten, aurretik egin behar da, lan asko bai. Baina ez horrelako lana, zenbat jende gartzen du parte, nola organizatzen da hori? Bueno, parte zaizu, hori antolatzaile egiten dugu, lau bat antolatzaile, eta orduan horik konpondu eta nola egin da, nola zeta. Aurretik hori badakita ensaiok, egiten du, bai. Romanok eta... Romano ensaio azten gara 2 hilabete lehenago, aia. Azten bi ensaio, eta trompeterok eta damorrerok eta danak. Jende gozo ondo guten da jendea. Ego Samile dantza eta... Samile dantzara erakutsi eta erropa zen bosta osken da, ondo atorkion da, hori dana ikusten da. Eta gaurretik erropa garbitu behar izaten die, eta hori etxeta ematen ditu, eta jendek kolaboratzen da, eta jantzi asko dau, jantzi asko, eta orduan horiek urtero zela garbitu izaten die. Gauza asko dare, konpesteko santuen matzaileek, txano bat ematen dut, tapauta, eta claro, urtero garbitu inbertzatzen da, zatio, arnaza ematen du batek, eta ia garbitu eta jarri, eta ia ponto die, osteuneako eta ostilako. Lan asko, ikuste ez lan asko, da aurretik bai. Hortan hori garbik eta hori getxeko, titoi amaten iztozte galesti data, orduan herriko emakuma batzuk, zehatzen diakoratzen die, geu garritxuk etu, emezte garritxuk etu, da soldado romano erropak, igual. Horik garbitzetu jendek, emakumak, herriko emakumak, bai. Lan asko, aurretik egoten da lan asko, antolaketan ez da izaten junda, aurretik gauza asko preparatu. Lotura asko, bai.
Aurreko urtetako arropak eta garitzen dira, beraz, noski, garbitu egiten dira. Bai. Tintoria ematea garestia dago, beste aterostia garestia goizako da. Bai. Eta gero, danak apuntatu behar dira, eta zenbait erretiatzeko garaien danak apuntatzen dira. Zenbait daude hemen, onbeste dira, nun da, balta da. Europa pila izugarri dago. Danak apuntatzen dira, eta danak jasotzen dira, danak kontatuta. Baita, gu aztenga normalmente oidanak itzen, urten hasieran igual aztenga. Bai, otzailen, bueno. Otzailen, Lotura asko ten da, eta lan asko. Berritasunak izaten dira urte batik bestera? Zenutze erropa bai. Zenetez erroparen inguruan, bezik eta orokorrean. Bai, orokorrean. Bai, lehen zandeona, burunzaz netxan hori zandea. Zenetez erroparen inguruan makarrik, orokorrean, aste santuan, ekitaldi berriren bat egoten den, urtetik urtera. Ekitaldi berririk ez. Ekitaldi dena igola izaten dira. Berdinek, guk ezautu deunetik berdinek, eta irudiki berdinek, eta arropak berdinek. Eunen baten aldatu behar lehengo forma, lehengo diseinu berdinek ikusten dira. Bai, guk hartu non kargu hau, Laro gehien, ez da, 80. Bai, hartu den dugu guri, eta orduntze erropa danak lehen zandeu mesela, danak lehen nago, egun urteko erropa danak xare da. Bai, puskatuta, eta diru igetzeon. Diru igetza, eta orduan gobierno baskok emantzun diru bat, eta gehienat berritzu egin duen. Erropa danak, amaberkinan kapak, soldado romano erropak, penitentenak. Ia pixkatzeon karnaval estilo hartu, puskatuta, eta... Diru behartzen da, diru getzan da, eskerrak eusko zai. Eusko jarro eta eusko gobernoi bai. Zapetu zuen, karnaval itxura, inoteri itxura hartu zuela, helburua ez da hori ez? Ez. Helburua... Inoteri itxura, arropakati, bat puskatuta, eta bestea falta, eta behazak agirin, eta eamantzaileak puskatuta, eta, bueno... Bastante zen, erropa asko da, dirua bertzen da, diru gaina bertzen ona. Eta, bueno, gara hartan, lortu gendun, eta eskerrak ari. Zena detena da, inoteri itxura hartu zuela, herritarentzako ez da festa bat bezala, ez? Nola da, zer esan nahi duz zuentzako, edo segurarrentzako, aze santruak? Aze santua egun oso importante, ez da, oso serio. Jende gartzen du hori go ondikin, eta importantea da, zatio, lehenengo asko behitzen teiona da, eta asko itzkita egiten da nazte burun egualdik atio. Jende portzizio irtetzea nahi du, eta txarra egin mau ez da irtetzea. Egualdia ebeltzen dugora eta egualdia bera. Azte hortan ez da. Eta orduan, tradizio izango da, eta tradizioa da, alde batetik, baino jende korrei eusten dio, eta erlijio eta alde tire pixka baino gehien bat tradizioatik bai. Koie, erbestetako herrik, aldaunetako herrik, zaten dako zeurako festak bazitoztek. Azko zeurako festak. Festa bezala. Oi, zaera, ate gutxi. Bai. Gero festak edo Euskal Herrian, oski? Bai. Hortaz aparte? Bai, San Juanetan, eta... San Juanetan da, bai. Beste klase asko izaten. Testa parte iztauten zeuran. Aipatu dugu eta gitu guztiz aipatu dugu, baina segurako biztanleen parte hartzea, bai gazteak, bai adin handia horrela jundirena denak hartzen dutela parte, ez? Bai. Ze urteatik gutxera bera, gazteak txiki adienetik? Aurten muga 2 urte tardikoa jungo da ingeru, ez da? Zertan txupetekin da juten digaina, ingeru jantzita. Eta 80 urteko izango da santu emantzailea. Eta tarte hortan, edadenetako, 3 urteko, 10eko, 17ko, 20ko, santu emantzailea, sasoiko, danek. Usten den garaien santu egotea esaten die, urte askotan jundienak. Bat, iaz, soldado romano bat, 52 urten jantzizan. Soldado romano. Eta beti soldado romano. Eta hori zen erabakitzen du bakoitza zer? Horrek bere atxonak ematen nintzen soldado romano justu mentzat. Bai, nor behar guten dek, tologa, zera, gauzaz beha bilatzen dik. Beha bilatzen. Launeo, familikoa gainazde. Oain daukez semea utzita bain. Naneko 3 urte honetan semea. Akitik semea eta pasatzen da. Gurasotatik umeta bai. Aita soldado romano zuma zen, semea ere bai. Bai. Talla balio dauke, karo. Talla puxa behar. Baita. Eta, aipatzen zen duten, baita ere, festan parte netzen duten, helburua da bintatez arrazoia, ez da erlijio izan behar, beti ez?
Nik uste. Hori nik uste interesgarria dela, ez? Jende pentsatuko du, seguran denek erlijioaren gati partatu dela, baina ez da horrela, ez? Han jendea juten deke, ikusita gerek ez, parte handi bat, gehiengo juten dek, egun pasa, prozio ikustea, beste parte bat txikixoa, utxinez, irudik ikustea, diseinu ikustea, arropak ikustea juten dek, argazki asko izaten dituk, bideo asko izaten dek, eta hortire partaide bai, oin gutxiago. Zego federaldetik juten danare bai, ezta? Federaldetik juten dana, gero esplikauko Julixeke, eta federaldetik juten dana, gan ikusten dut, marginan ondone errezatzen, eta gero santu ematzaileke nola eskauzi zuen zuei. Bai. Danekoa? Hautzen sortzi bat urte hola, juntzeiun, HSM-ek errenteriko. Promesa bat egin da zerela, santu bat ibiltza segurako prozesion. Eta nizan gendun bai baino, eamaten duena guztien bai maizei bai, zate betara gamaratzen otuntzien eamateko eta utzi intzien, bi santu batzali hori gai, HSM gai da prozesio danen ibili zuen bik, zimuzi inean, zera, handa, ibili ze bai. Eta batxe bi urte hola, bestat irungoa zan. Juntzan, promesa indazego eta berde haman altiken piedadea. Eta piedadea dana, kargai gaundina daukena, Hori gematetxue, lau-laune ematen da beste lau-laun txanda etxiko. Horrek buelta guzi bakarrik entzon behak. Dolako flako. Bai, ordu ikusten, federaldetik etortzen da gutxi, baina etortzen dek eta. Eadeko jende asko tortzen da federaldetik. Bai. Eta ikusi izan deke marginaten irudioten atzetik errezatzen, da askok eta, ez dute impactante. Bakutze be paso egitzen do, o kristona, o piedadea, eta gero ematetxu, kandela jartetxu, nahi donak hartu eta prozesion ibili, eta bakutze be santun, atzetik ibiltzen da kandela horrekin. Bai, lehen ibilizon paso horrekin, gauza ez da garaien paso horrekin ibiltzen da kandela hartuta, tradizio segiten dik, hilarte uzin. Eta, aipatu zuen, segurarrak bakarrik ez, kanpotik jendea juten da, edo... Jende ikiera garri juten. No, entierro, prozesio bai. Peraldetik jende asko juten da, eta katalanare bai, programak katalanez bazerek, egin da... hainbeste? Bai, juten da, jende asko. Gero ez ezaune asko, miste kanpoko juten da, ez dakik askotan, nungo dien, baino jende izugarri bai. Leku ikisteko zen, herri guztie beteta goten dek. Bueno, prozesioetan erabiltzen diren irudiei buruz, erabiltzen genuke, ze irudi dira horiek? Bueno, irudiru, lehenengo irudiedek San Juan, evangelaria. Irudi honeatik esaten di, historia bere batek esaten di, irudi hau Euskal Herriko iruditan lehenengotan egon behar irudi dela. Oso importantea, bai. Gero baratzeko orazioa, gero Jesus zigortzen, Simon Zirineo, Pilatos, Gurutzea, Maberginea, Piedadea, behatzi paso dituk, behatzi paso imaginadunek, bai. Eta oso lehen zanera oso importanteak, ez da, mazazpiarren mendekok eta mezortzikok eta oso zaharrak eta oso irudi hona, bai. Gero lau paso bizidunak, lehen zan deuna, Ingeru, Nazareno, Penitente eta soldado romanok, eta, hola osatzen daik. Irudiak lehenko adia esan duzu? Irudiak zarrak dira? Bai, irudiak zarrak. Bat edo bi edo oso zarrak ditu, eta 1650 marramagosten, ia katalogota bazer irudiuiek, zanek indagotian, eta, bai, zarrak, bi edo bintzat oso zarrak, bai. Eta besteak, irudi, importanteak, eta Karmonak indago diela, zaten die, Karmona eskolakoa diela, eta, hori mezortziarren mendeko dituk, eta oso importante bai. Pixuari dagokionez, irudien pixuari dagokionez, nena ipatu duzue, butil gazteagatek eman zuela, pixu izugarri batez, eta, irudiek ze pixu handia daukate, edo? Bai, pixu handia, batez bestekoa, honeko, jurizek esan duena, piedadea, ia 55 kilo zeuzke pertsona bakoitzeko, jaro. Eta gurutzek berdintzu, eta hor berdik, borondatez egin lezke lan asko, hor berdik, borondatea eta indarra. Indarra genialen gaztek. Indarra bintzet. Gaztek gutek, eta hori fallau ezkero, prozesio hor gurutzek, hankaz gora, bai. Gazten parte hartea, beraz, garantitxua alde hortatik, eta. Claro, han ez daukek, borondatea egiteko amonatxika ez dauk, gazteken.
pixu horrekin. Eta gueztelako ere ez, eta azazoia horrek. Hola gaztetienak atzo guntzuk, bai, nizantu ibili berdet. Amazazpi mesotzi emeretzi urte eta junda prozesion bat zigo, eta heldu. Hola, bai. Pixu izugarri. Ustez bai, baina indarrik ez, ura amateko. Pixu izugarri. Hori suabe junda, ez da berdin junda. Eta, karo, errebulta tokatzen mazak eta batxe bat tokatzen mazak eta gora bera bat tokatzen mazak igual torrentzak, 80 kilo. Hortzak iztuta, juta jendea. 80 kilosko da, Gero diferentzia handik, diferentzia handik zerten daba, osea, que bi amantzaile berdinetien ez dien, bat handik, eta txiki bai, Bai, almohadilla gamaten dixuek, altu bajuntzako, baino, bai, hori importantea bai. Kutira, olako gauza diteko bentsat gogoa izan bar da, ez? Bai, bai. Borondatea bai. Eta nork egingo den alakorik. Gogoa indarra bik. Gogoa indarra bai. Aipatzen genuen gazten parte hartzea garrantzitsua dela, ez bakarrik belaunaldi aurrera jarraitzeko, baizik eta horrelako irudiak eta eramateko. Baitaren oski, belaunaldi tradizionek irauteko. Baita. Orain gaztea, imaginatu dezagun, gazteak orain ez dakatela hortarako interesik, eta alde batera uzten dutela, tradizio hori nola bait, alde batera uzteko arriskua dago. Haundi gaine bai. Beste lan gehienetako bilatzen dek puestoa, osea, bilaulitek ez da. Hor indarri iztaukena alperritek. Borondatek honenak gine, baina ematen urazte gauza. Horberrek edadea eta sasoia. Bueno, aipaitzagun berriz ere jendeak, entzuten ari jendeak eta gure entzulek jakin ezaten, segurako Aste Santuaren ezaugarri garrantzitsuenak edo ez, ze berezitasun dauzkan. Bueno, beste zuen lehen esan deuna, irudik oso berezik, eta isiltasune oso berezie, diseño, gerropak, ikusteko, San Miguel bat, eta haren dantzea, Josurizek erakusten ziok, eta oso importante, osea que nik uste diat, segura juten danak, eta han ikusten danokin etxea, konforme jongo da. Beraz, esango dugu jendeari animatzeko, ez? Bai. Fundadia, eta nahiz eta erlijio duna ez izan, Bai. Ez dela erlijio kontua bakarrik. Bai, eta inguruntzezko behar herri oso bereziedek, mediebaladek, eta inguruntzezko herri oso politek, ingurune oso onak, jan lekuk egonak, eta egun pasajuteko nik uste diate oso. Aparkamentue. Aparkamentuk eta toki bat zeukeo, baina aparkamen behar. Piat ordena den behar, bestela gaizki biltzea Bai, baina jendea jarritazio. Bai, jendea jarritazio, bueno, gamekan jarri gartek, game jendea kotxea aparka behar dira, eta baina hori zeurako posesio, atzaldeko lauretatik, iluntzako zazpitari sorti bitarte jendea. Gio zetxun jendea da aldekin zetxun. Bai, baute bere errita eta aldekin. Behatzik aldeko ja bastante gustutzen den herri hori. Ostirale mintzet. Osteunen geixio baina. Bai. Herritarrek prozesioarekin duten harremana lehen aipatu dugu, eta aipatutako liburu horretan ere ez, lan itxilia horretan aipatzen da, herritarrek Aste Santuarekiko duten sentimendua, ez? Kanpotarrak ere juten dira, emetxatzen dut herritarrek modu berezian biziko dutela, ez? Bai, herritarrek oso modu berezin sentiko hori, ez da? Osea, que pena hundi hartzen dik herritarrak prozesioa irtetzen, ez da, ego ditxarragatik. Eliza barruna egiten de, baina bai. Asko sentitzen dik. Hori da beste galdera bat, ez? Ego ditxarragatea ezkero? Bai, Elizan barrun. Bai. Dena Eliza barruan. Eliza hundia zeuka. Bai, prestatzen dek. Prestatzen dek, bertan prozesio etxeko, Eliza hundia dek, gauzuen jelizatan ez, baina hor, bai, bina buelta, irudi bakoitzeko bina buelta izatzen. Pasua gutxe bi buelta jintzituek, be martxan, taka. Politia izan de barrune, ez da. Bai. Eta gauza bera izango, ez? Ez da bera, ez. Jendeak abitzeko, bai. Eta batez ere, kanpoko jendea, segurenik gutxiago dira. Leku bat behar dik hundie, bai irudik eta pasatzeko, eta orduan beste gelditzen da, naiz Eliza hundi izan, gelditzen da leku gutxi xamar, kanpoko entzakot, dana ikusi nahi izaten dieta, hoxe zeuek. Esanet, kanpoko jendearen ere, egualdi txarra ginez ero, ez dakit jende gutxiago lultuko. Urte bat egin dan problema bat, Gutxigo. Eudia zizian, eta prostitutzea teatzeik. Bergarak batzutzila zaten ziren. Bergarat iturritzila goizetik, eupasa, prozesioa ikusi, eta guaitxea. Aizatu ezan prozesioa egita.
hori periodiko garrizien. Bai. Ez que jende nahi izan den prozesua, baina guk urren guztako ere behitu zuken beharra. Ik eudi zaparrara bat egarrapze Europa hori, eta gehitzen dek dana kuskultuta eta gehitzen dek ondata. Ez du balio, urren gurterako. Txapak eta hori danak igual erdoitze dituk eta oinetakok eta egiten dek. Eta ez da gurteura bakare, urren guztako ere behitu zuken beharra. Jende penartzen duk guke bai. Herritarrei axola zaie jendeak amoti jutea, edo... Bai. Jendeak gundazio gustora, herriko jendeak gustora. Hau de jende pilea eta aitxamen asko izaten depai. Hauve jendea horbilduta. Bai, jendea. Horretik jende propanda, Kasetarik horretik izate. Hori aipatu nahi genuen, beraz, jendeari esan nahi diogu, horbildu daitezela, ez? Segurako ase santua ikustera, merezi betu nik uste dut. Eta aipatu duguna garrantzitsua da baita ere, ez duela zertan erlijio duna izan behar norberak, horrelako... Egun pasajun da, eta ikusi, eta prozeso ikusi, eta, karo, gehien ala joten dek, eta eguneko laroi ala jungo dek. Beste eguneko porzentai behar jungo dek, arropak ikustati, irudi ikustati, diseinua ikustati, besta federaltetik gutxiago, ez da, eskala txiki gogon baina bai. Egun pasaiteko modu polita, eta gainerango jendea pentsatet jende hona izango dela. Bai. Fotra egiteko izango bazpare. Eta tira, zerbait gehiago gehitzeko baldin badakazue? Bueno, nire izan dela, jende bildur bat dut, aparkamentu dut bildurra egutzen dut, baina uste bastante ondo lotuta dugula hori eta jende animau, talen izan deuna, seguran ikusten duela egin uste gustora jongo dela dene herrita, ez da? Eta egune pastatzeko, ingurune polite, herriei bisitatzeko polite, janeleko oso onak, inguru dane, herri danetan, eta bueno, animo. Alden ondona hartuko jula, ondona jendea. Kontutan hartu ezala jendeak hori, eskerrik asko Laureano Telleria eta Jose Luis Etxeberria, gurekin egoteagatik. Zuei eskerrik asko, propaganda itatik. Eta, eskerrik asko baita ere entzulei, zuen hartagatik. Eta godatu datorren igandean ere, hementsi izango garela, Onda Baskaren sintonian, Eusko Ikaskuntzaren beste tertulia interesgarri batekin. Ondo izan, aio!